dela 10 bat urte. Bai, holaxe beti gustatu izan zat, ohitura hau bazarrian bizi izanak bestera bateak bizitzezu, orduan beste zabal eta hori aukera eukin nuen dela 10 urte ertetzeko, eta ordutikan. Segida urtero, mintxe. Bai. Nirea urte gehiago. Zure gehiago. Bai, porque justu ibiltu izan, orduan atxe ibiltu izan odolomaitan sortzailetu bat izan da, eta hori biltzen nola dirua aietako biltzen, poltzero berri zatezian, orduan 14-15 urte egin da, venga, kuadrilla juntau, eta poltzero azte egin, eta gero margak esatuna azkenian guztu etzazu, amente politia da, ohitura zarra dira, mantentziare ezo, tristi izango bitzak ez dira, kantatzen zuen da, ite zuen da, orduan pixkat mantentzeko eta ez da gitu izango dira 40 urte ez dezengo, baina ez di urtu hiliko. Hasi nitzalak urte batzuk izan ziren ez nula nitzalatatzen, soldauzkatik ere kristuak. Eta baina gero ja segidan, nintzen garai baten nintzen junta bezala osau zan, lehen ematzen bi hiruen artean ematzen, da junta osau zan, da bizkaran geha, aldatzen eta guen geu gaude eta geu eta beste batzuk. Eta aldamitare jarrain dut, gero, bestatzuk hartzeko. Ni rekordoak txikia, gaztia nintzen umetan tortze ziala eta kriston taldiak izatezela eta egun guztien ibiltze zian. Goizian goizu erten, eta gurea beti eguerdirako tortze zian, eta iluntzian hemen segitze zuela badakit. Guaz egin janean baita ere zan hori goizetikan hasi eta iluntze arte. Eta jende kopurua hori izaten gainean 25, 30 bi talde batzutan. Orduan, dauzet azkeneko 10 urtetan hola mantentzen zailo gehala. Bai, rekordu hori daka, igual batzutan eguna zein izaten, azte bukara bat jende gehiago izatea, eta gaztian zian hori, 20, 30 bat hori izatea. Bai, uste ni mantentzen zehitzen dula. Nik goratzen ez, arrua eta ere jute ziala. Egon ziren urte batzuk, hori gaztea, zera urte izan ziren, gire eta arrua nio iriste zian. Gero egite zuen, igual guardian kafi hartzeko ordu ikaldea, plaza muntatzen ginen, eta plazatik gaina, azte ginen, zui goneak, akura, hau mazarera. Handik hasi, ako guzti egite genuen, egoitza pasa eta jute ginen Legoia. Legoiatik gan, berriz berak etxi, Olaldea jute ginen, Olaldean hanberen dite genuen, ordu Josutan egite ziren bertutan, gozemia, eta gero herriko guetete genuen. Herrira etorte zinean, kale guztia bazatzen egin zen, tabernak eta gabeko 10, bukatzeako gehiago. Eta gero hori, markak esan duzela, gero hain ite du, kopuru bat puntatzen baina, goizien hasi, goizien basarri batzuk, kale batzukin, eta gero atzaldian, Baskalondoren, sozien baskatzea du, eta gero Baskalondoren, akutika berezaztega, beste akuko basarri denekin, beste kale batu beste egin, egoitzak eta egin da. Eta, sortzira behatzik, aldeko bukatzeko izaten du. Markari bila izatu ditu. Bai, ni bila izatu ditu da. Ni baka rekordua, umetan, gure etxean izaten Santeskeko eguna gertu datzen zanean, ostras, dana preparau berda. Orda, monak eta beti izaten egun gauza egunenak eta atea, kafi atea, pasta, dana, bai. Eta bai, jute zanean, zeu kantatzea ikustea. Kriston zeite izue, harrera egite izue, goxotasun, beste goxotasun badago. Ez da gazen, kalia izan o... Ez. Eta pasarretarrak egin zaiote egia, egun hortan bertzuak diretzea zuzenia botatzea behai, darrak atatzea atea, oitxura horiek, betianik oitxura dira eta horiek mantentzeko. Eta ni uste gaur reunian igual garrantzi gehiago ikuste dula hori mantentzia, pasarretako kalian bai, baina baserretako horre bintza deltzi aldala, porque esate jo, marka ez duna. Utesea eta batera maiketakoa, bestia pasta, bestiak, zuen gara funda, venga, kafia, eta garaia iruretan dalago, eta kafia zon da. Ez da git, harrera oso nahi dugu eta hori ustete mantendu. Bai, gauza betale borundatien batu buena ere, desberdin izatea. Beste difendia. Desberdin izatea, behiak batu buena, bai, generalean behatzik aldea juntatzea gurutzian, aldez aurretik ganja badakigu kotxiak zeinek eman, hor pixka ezatzen dugu, baina juntatzeanak sartu kotxetan, eta esplikau zer rekorri dengoan, ze lehen izan duen bezala igual bazarri batzutan ez dugu gerau behar, hori esplikau pixka, eta hori bazarriz bazarri joan da, gero geure pixka kontrola izatea orduak mantentzeko hori pixka behitzia.
Bueno, bertsolariak gai librean jartzen juzu, orduan haiek luzatzue, behaien moztue, behaien antzematu hori bai, orduan pixka kontrolatzea hori. Toki eman bertxiti. Bai, orduan gero poltza pasau, batetik bestea jun, eta gero ja herrian bazkaldu sozialian, eta bazkalduta gero ja berriz aztega. Hori, guria da hori pixka behitzen orduak. Parte hartzia animauko nuke hori, jende gaztiak, garai honetan lanik gabe dago jendia parte hartu dezala baita ere egun honetan, eta emakumea baita ere. Bai, politia da, egun politia izatea, orduan emakumeak beste kolore bat emateio. Así que nahi durantzako ati ezabal-zabalik daude.